Ez zeukan orduantxe asko goguan bere gomuteagaz, da bera ikusten ezebalako enparantzaldea ilunduta egoala norbait. Eta inoriotuten batxako, ez dala sinistutekoa Angelek herriko jaietan bere burua ez erakustea, jakindaiala horrek itxaserrietan be badirala gizon guztiak aizedun txakilo eta buru harinekoak. Eta badago zala, zentzuna eta buruan tentunean daukasan gizonak be. Bada ezin leiteke agoa betean zuzen da egiaz beti esan. Holango herrikoak zoruak dira, eta beste atakoak zentzundunak. Danetarikoak dira edonun. Angel, itxaserritarra izan arren, mutil burutzua zan, gazte zarra, gurasoen mendean pozik egoana, lotzabagekeria zer zan ezekian mutila. Aingerua langosea, ona, balia baizen indartzua, erramulari errimea. Ezekian jolasetik igez egiten, baina tuntunean edo danbolinean ezeban jakiten berean gakaz zerregin. Dagurago izaten eban erramuetan edo pelotan jokatu, ta aurrezkoetan baino gizontasuna erakusteko beste edo zer jolasetan ibili. Ezeukan enparantzan bapere zereginik eta zer ikusirik. Eta etzan joan enparantzara, ondo ebilen ebilen tokian. Baina arranondoko enparantzeak zer ikusia beukan da bebiltzan bertan zer egindunak. Hango gizadia, hango emakumeketea, hango akitika egin beharra, hango berbotza, hango joan etorri eta gora berea, hango hankei eta besuai eragitea zer zan. Urrinetik begiratu ezkero, enparantzako bilereak moltzo zabal bat zirudian, legorreko mantxuba gorri bat, izurde eta guzti. Ta inguru guztian tente begira egozan atzo aguretan neskatila gatzbakoak egiten ebien ustai handia, zaretzat hartu eikean.